gaur egun igual voluntaritza indartzeko, sustatzeko eta balioan jartzeko kontutan hartu behar dugu krisi egoera honetan inoiz baino gehiago eskertzen dela ez eren truk edo musu truk diru bat ordainetan jaso gabe jendeak laguntzeko daukan zen hori. Egia da baita ere, jende oso ez ezaguna dela, askotan gure inguruan edo gure kuadrilan ezagutzen ditugula bolondresak, baina egia da voluntariotzaren lana ez dela balorean jartzen, ez dela errekonozitzen maila batean eta egiten den lana oso handia dela, esparru desberdinetan. Eta pixka bat horri lotuta topagunen gaia hori izatea oso egokia iruditzen zitzaigun, balorean jartzeko voluntariotza bera eta ezagutzera emateko adibidez Gipuzkoa mailan daukagun proiektu bat, Gizalde izenekoa. Beraien lana da Gipuzkoa mailan voluntariotza pixka bat koordinatu eta orientatzea. Beraiek hainbat entitateekin lan egiten dute, arlo desberdinetan, immigrazioa, gaixotasuna, hirugarren adina, eta pixka bat hor bolondres lanetan dabilen jendea orientatu eta talde horiekin elkarlanean babiltzea. Hala da, 2012ko topaguneak proiektu honetarako gainea eslogan bat pentsatu genuen eta aipatu dugun bezala horri indarra emateko eslogan horren izena izango litzateke ez horregatik dena da. Zen izango litzateke pentsatu genuen horren arrazoi bat edo... Leno aipatu dugu, egia da, bolondresek egiten duten lana ez dela bat ere errekonozitua eta pixka bat eslogan horrekin adierazi nahi genuena zen egiten duten lan hori askotan ez dela eskertua izaten, ez? Eta ez horregatik dena da esaldi bat norbaitek eskerrak ematen dizkizunean esaten duzuna. Bolondresek aukera handirik ez daukat esaldi hori esateko ez direlako eskertuak, orduan eslogan horren bitartez lortu nahi genuena hori izan, ez? Pixka bat beraiei ere aukera eman hori esan alizateko eta dena da hitzak erderaz ere egiten diguna hori da, ez? Denada horrek baita ere adierazi nahi genuen ezerren truk egiten dela, a cambio de nada, por nada, eta oso mezu zuzena eta egokia iruditzen zitzaigun. Hala ere, topaguneak 2012 proiektu hau internetez jarraitu ahal izango dezute, orain arte bloga topaguneak2012.wordpress.comen aurki dezakezuena, Twitterrean ere aurki gaitzakezue @topaguneak2012 jarri ezkero, eta bertan ekintza ezberdinak antolatu ditugula eta proiektuaren nondik norako eta xehetasun guztiak azaltzen ditugu. Hori dela eta maiatzaren 2. aste honetan kalean burutuko ditugun jarduera horiek zeintzuk izango lirateke? Gu buru belarria denbora bat daramagun arren lanean eta koordinatzaile bezala, gure gitaraua pixka bat maiatzaren 2tik 11 bitarte zegoen lotuta, ez? 2. astean, 7tik 11 izango da, kalean gehiago ikusiko zaigun astea, eta hor planteatzen dira 2. aste horretan zehar, ostegun, asteazken eta ostegunean kalean estanak jarriko dira pixka bat, esan dugun bezala, Gizalde zer dan gizarteratzeko eta jakitera emateko, eta gero bai ikasleak ibiliko gara kamisetekin, txirrindaz, patinetan eta pixka bat kaleetan giroa jartzen. Guzti horri itxiera emateko eta urtero topagun hauetan egiten den bezala, ekitaldi bat antolatuko da, pixka bat, era txukun batean hau prentsari eta gizarteari orokorrean azaltzeko, ez. Kasu honetan beti, Okendo kulturetxean izan da, baina aurten akuariumean egitea lortu dugu, akuariumeko areto nagusian, eta hemendik, jendeari ere gobidapena bidaltzearena, ez? Maiatzaren 11ean, eguerdiko ordu bata terditan akuariumean egingo dugun ekitaldi horretara, nahi duen guztiak edo gaiarekin pixka bat horrelako inkietude edo jakimina daukan edon horri, ateak zabalik dituela, ez? Akuariumeko ateak zabalik dituela, maiatzaren 11ean. Besterik ez zuen harrera espero dugu, eta guztio eskerrak eman edizkizu hau hemendikan, edozein duda izan ezkero, topaguneaken blogean sartu lehen esan dudan bezala, eta bestela gurekin harremanetan jartzeko topaguneak2012@hotmail.com-era idatzi dezakezu.